Udal ordezkariok, intxortako kide eta bazkideok, herritarrok, arratsaldeon, ongi etorri, eta mila esker gaurkoan kulturatera gerturatzeagatik. Azken urteotan, udaleko bizikidetza batzordeak, gaurko eguna, azaroak 10, gure herriko biktimak aitortzeko baliatu izan du. Hoy, 10 de noviembre, instituido como Día de la Memoria en Euskadi, ha sido el día elegido por la Comisión de Convivencia para recordar y reconocer a las víctimas de vulneraciones de derechos humanos. Las elecciones condicionan siempre nuestro día a día. Y aunque la Comisión de Convivencia no ha parado de trabajar, se vio desde un principio que iba a ser difícil preparar con el mimo y el tiempo necesario un acto hacia las víctimas. Por esa razón, se consensuó que para este año había que realizar un acto diferente y a la vez con un significado muy especial. Horregatik, gaur, intxorta 1937 elkarteak egindako lana aitortu eta eskertu nahi du, Arrasateko udalak. Gaur, giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimen memoria eguna izanik, intxortak 40 hamarkadatan gure herriko memoria berreskuratzeko eta azalaratzeko eginduen lana aitortzeak zentzu guztia dauka. Asko dira, intxorta elkarteak bere ekimenez eta askotariko laguntzei esker burututako lan eta ikerketak. Baina gaurkoan, bereziki gogora ekarri nahi dugu 2019 urtean udalaren laguntzari esker argitaratutako memoria partekatu baterantz, Arrasate 1936-1946, Gerra, Erresistentzia eta Frankismoa liburua. Liburu hauxe. Bai? La colaboración y los consensos de base logrados entre los 4 partidos políticos representados en la Comisión de Convivencia hicieron posible tanto la publicación de este libro por parte del Ayuntamiento como que este contara con el respaldo de todos ellos. Un trabajo completado con la segunda edición presentada también en el 2022. Este libro ha servido de base para algunos de los actos de reconocimiento a víctimas que se han venido realizando en este pueblo en los últimos años. De ahí que lo queramos destacar especialmente hoy. Aipatu liburuan, Arrasaten izandako eta Arrasateko herritarrek pairatutako indarkeriaren ondorio lazgarriak eta jasandako giza eskubideen urraketak jasotzen dira. Liburu benetan gomendagarria. Lan hau bereziki azpimarratu nahi dugu ere, ikerketa hau izan delako udaleko bizikidetza batzordeak oinarri hartu izan duena, adibidez, 1976ko irailaren 26an, Arrasaten tropa frankistak sartu eta irailak izan ziren udal hautetxi eta udal langileak aitortzerako orduan. Sin memoria, difícilmente puede haber reconocimiento. Es imprescindible abrir el camino de la memoria para llegar a reconocer lo verdaderamente ocurrido. Es por eso que hoy nos hemos reunido aquí para dar el valor que verdaderamente tiene la gran labor realizada por la Asociación Intxorta a la hora de abrir ese camino de la memoria. Ekitaldia irekitzeko, hainbat taldearen 80 mandre abestia entzuteko aukera izan dugu. Intxortako kidei galdetuta, eurentzako abesti kutxuna dela, adierazi digute. Euren barne historiaren zati bat dela diote. Askok ezagutzen dugu intxorta zer den. Zer nolako lana egiten duten, bere kideetako batzu behintzat ezagutzen ditugu. Baina gutxik jakingo dute, elkarteak 40 urte luzeko ibilbidea daukala atzetik. Horregatik, elkarteko kide diren Julia Monge Sarabiari eta Juan Ramon Garairi hitza eman nahi diegu orain, beraien ahotatik entzun ahal izateko azken 40 hamarkada hauek zer suposatu duten beraientzat. Julia, Juan Ramon, zuena da hitza.
Kaixo, eta eskerrik asko tozteagaitik. Eskerrik asko, 1985-etik ikasten eta aurrera egiten joan den memoria elkarte txiki baten lana aitortzeagatik. Atzera begiratzean, harro sentitzen gera, egiaren eta justiziaren alde, egin dugun guztiaz, zeren zer lizateke pertsona bat edo herri bat bere historiari gabe? Ohore handia izan da guztia zuekin partekatzea. Hemen zaudeten asko, gure proiektuaren parte izan zarete une batean edo bestean. Modu batera edo bestera. Ehunka lagun ere izan ziren, haien testigantzarekin, giltzarri eta hain eskur zabal iriki zizkiguten sukaldeak isiltasuna usteko. Es importante recordar que cuando esto empezó, hace 37 años no se hablaba de memoria. Las instituciones estaban lejos de incluirla en sus agendas. En 1986 se crea el Grupo Octubre Taldea, que comienza a trabajar por la recuperación de la memoria en nuestros pueblos y tiene lugar la primera exposición en Arrasate. Al año siguiente, después de un gran trabajo de investigación y recogida de testimonios, se publica el libro Arrasate 1936, una generación cortada. Además, se colocan los nombres de 89 personas fusiladas en Legarre. Todas estas iniciativas, pioneras en Euskal Herria, no contaron con ninguna ayuda de la Administración. Hoy, algunas de las personas que iniciaron este camino están aquí, otras se fueron dejándonos su legado, gracias a vosotras y a quienes ya no están. Queremos compartir este reconocimiento con compañeras, compañeros que investigaron y recogieron la memoria de otros pueblos de Debagoiena, Aretxabaleta, Elgeta, Oñati, también de Eibar. Al talde Ondo Bihurtu, de Vergara, que surge a finales de los 80 y con quienes colaboramos desde el principio. La unión de todas estas sinergias dio lugar en 1985 a lo que hoy es Intxorta 1937 Kultur Elkartea. Y así, como decía el poeta, golpe a golpe, verso a verso y en nuestro caso de archivo en archivo, hemos ido rescatando historias de vida y, por supuesto, de muchísimo sufrimiento. Con el objetivo de resignificar esas memorias para poder compartirlas. Miles de kilómetros para llegar a esas personas y escuchar. Y así poder poner rostro, nombre, apellidos, sueños y múltiples ejemplos de resistencia. No podemos convertir nuestro pasado en una simple y enrevesada estadística. Somos hijos, nietas, hermanos y cada vez más bisnietas de hombres y mujeres que lucharon por sus ideales, ya fuera desde una trinchera o desde la soledad de las cocinas. Mila esker, dragones, Saseta, Amaiur, UHP, Amuategi, Loyola. Batailoietan golpe militarari aurra egin zietenei. Tragedia honen erdian, borrokatu eta bizia mantendu zuten milaka emakumeei. Erbesteratu behar izan zituzten aurrei. Gure hizkuntza zapalduta ikusi zuten euskaldun guztiei. Txalo bero bat guztientzat.
Era guztietako zailtasuna gainditu ditu, baina norbere saltzan ere gozatu dugu. Beti, giza eskubiden urraketa salatuz. Eta aldugun neurrian, horretan jarraituko dugu. Bai, jarraituko dugula. Ta holan datorren urtie proiektu berri ez beteta datorkigu. Memoriaren transmisioari buruzko erakusketa berritzaile bat nahi dugu jartzie, ea posible dan hemen bertan kulturaten jartzie. Gerrako aurren ikerketarekin jarraituko dugu Euskal Herri oso zabaldu, osora barkatu. Lan kolektibo baten ondoren eta genero ikuspegitik egina Arrasateko emakumeen torturari buruzko liburu bat argitaratuko dugu, eta mugak gaindituz Txilera fango garen. Nun Winnipeg ontziaren iritsi eraeren 85. urte hurrena ospatuko dugun erakusketa handi batekin, eta zeharkaldi horri buruzko liburuaren bigarren edizioarekin. Intxorta taldearen ateak irekita jarraituko dute. Biktima guztien, egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermearen aldeko borrokan. Mila esker denoi eta nola ez udalai. Inguruan nuen bizia deusestu zuten nahieran. Hala dio, Perlak, talde zarauztarrak, Intxortako frontean alaba galdu zuenaren amari eskainitako isilpeko hitza entzun berri dugun kantuak. Zenbat eta zenbat familiak jasandako sufrimendua. Protagonisten hitzetatik, ahotsetatik abiatuta, sekulako investigazio lana horixe izan da Intxortak urte luzez eskaini diguna. Urte luzez eginiko sekulako lana. Benetan eskertu beharreko lana. Eta eskertza horren parte da Arrasateko udalak egin nahi duen adierazpen instituzionala ere. El acto de hoy ha sido organizado gracias a la colaboración y el consenso de los integrantes y las integrantes de la Comisión de Convivencia. A continuación, la alcaldesa Maider Morras Azpiazu procederá a la lectura de la declaración institucional también acordada en la comisión. Horregatik, Maider Morras, alkatea, eta batzordeko kide, Jasone Giraldo, Agurne Juldain, Ariz Murua eta Eva Aguin. Oholtza honetara igotzera gonbidatzen zaituztegu. Eskerrik asko herritarrak bertaratzeagatik, eskerrik asko baita ere nola ez Intxorta elkarteari gaur hemen egoteagatik, eta eskerrik asko bizikidetza batzordeko ideei. Memoriaren egunaren bueltan elkartzen gara urtero azaroaren 10ean, horrela izan da azken urteetan eta horrela nahi dugu izatea hemendik aurrera. Intxortaren lana eta aitortza zentratu baino lehenago, Arrasateko bizikidetza batzordearen lanari balioa eman nahi diot, nahi genioke. Memoria partekatu bat izateko helburuarekin sortu zen, eta horretan aritu da urte guzti hauetan, buru belarri. Ez da bide erraza izan, baina guztiaren gainetik elkarlana eta kontzentzua lehenetsi dira. Como en años anteriores, nos volvemos a reunir el día de la memoria.
Quiero destacar que ha sido la colaboración y el consenso de los miembros de la Comisión de Convivencia la que ha hecho posible el reconocimiento que hoy vamos a realizar en Chorta Mila Beratzireun da Hogeta Masaspi. La construcción de una nueva memoria, de una memoria compartida para nuestro pueblo, tarea en la que se compromete en continuar en los años venideros. Memoria kolektiboa, plurala, integratzailea, bilatzea da helburua, eta alegin horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko bene-benetan, bizikidetza batzordeko kideei egiten duzuen lanagatik, eta baita bea ere bizikidetza kideak izan zareten guztioi gaur egun arte. Dakizuen bezala, gaurkoan, ez da biktimarik autortuko. Edo ez behintzat, modu zuzenean, azken urteetan egin dugun bezala. Memoriaren alorrean, denborek eta prozesuek emaitzek bezain beste garrantzia dute, eta hauek bermatzea garrantzitsua da. Aurten, jarraian izandako bi hauteskunde zikloek ez dute prozesu eta denbora horien kudeaketa egokietarako bermerik eskaini. Baina konpromisoa osoa duzue, bai bizikidetza batzordearena, eta bai nerea pertsonalki, giza eskubideen urraketa sufritu duten biktimak aitortzeko eta erreparatzeko lanean jarraituko dugula. Eta aipatu berri dudan bezala, gaur ez dugu biktima baten edo batzuen aitortza zuzenik egingo. Gaurkoan aitortza bat egitea dagokigu. Memorian ibilbide nekaezina egin duen eragile batei. Intxorta 1937 elkarteari. Ibilbide luzea, luzea bezain emankorra izan da zuena. Ehunka testigantza, dokumentu historiko eta artxibo ezberdin ekarri dituzue argitara, askotariko formatuetan, liburuetan, erakusketetan, hitzaldietan, ikusentzunezkoetan. Dozenaka proiektu jarri dituzue martxan helburu bakar batekin. Ikusi ezin nahi zituzten biktimei izena eta abizena jartzea. Euren duintasuna berreskuratzea. Ez hori bakarrik, historio bat ere eman diguzue. Indarrez, kendu ziguten, bizitzen historioak argitara ekarri dituzue. Dagokien balioa eman diezue. Los últimos 10 años, el 10 de noviembre, Día de la Memoria, en el Ayuntamiento de Arrasate, ha venido realizando actos de reconocimiento a las víctimas de vulneraciones de derechos humanos. Este año, sin embargo, hemos decidido reconocer y agradecer el trabajo incansable de Intxorta 1937. Un trabajo centrado en el compromiso con la verdad, la dignidad de las víctimas y su reparación. A través de innumerables investigaciones, de proyectos, habéis sido capaces de recuperar el nombre y las voces de aquellas víctimas que quisieron invisibilizar y silenciar. A través a las miles de personas cuyos derechos humanos fueron vulnerados como consecuencia de la violencia derivada del lanzamiento franquista, posterior guerra civil y después la dictadura, sea este acto también extensible a honrar su memoria. Bide honetan, jakin izan duzue ere, zeharkatzen gaituzten aldagaiekin lan egitea, eta memoria ikuspegi feminista batetik lantzeko ardura ere izan duzue. Horrela, 2016 urtean, 63 emakumeen esperientziak, ibilbideak eta bizitza historioak jaso zenituzten. Emeek emana proiektuan jasoa izan zena. Historiaren eta memoriaren analizietarako iturri aberatza izan dena zalantzari gabe. Funtzean, Intxorta 1937 elkartetik egindako lana, herrigintzaren erakusle handi bat da. Horregatik, egunerokoan, borondate eta motivazio osoz baliatuta, lanean zaudeten taldeari balio osoa ematen dizuegu. Lortu duzuen diru guztia, memoria berreskuratzeko proiektuetara bideratu duzue. Inongo irabazi asmorik gabe, jarrera positibo eta indartsuarekin. Lan nekaezina, amaigabea, informazio berriei tiraka eta tiraka lan egiten duzue. Artxiboak, anemenka, arakatzen. Kompromisoz, herriarekiko eta egiarekiko kompromiso osoz. Memoria partekatu eta kolektiboa eraikitzeko lanean, alboan izango gaituzue. Gertatutakoa guztia ezagutuz, berriz errepika ez dadin. Egin dezagun beraz, memoriaren egunaz eguneroko lana. Kontatu diguten historia
osatzeko ezinbestekoak diren gertaerak eta aurpegiak ezagutaraziz. Eta bortizkeriak etendako eta baldintzatutako bizitzen erreparazioarako pausoak emanez. Bihotz-bihotzez, eskerrik asko, intxorta 1937. Ekitaldia bere amaierara iristen ari da. Baina horren aurretik pieza berezi bat aurkeztu nahi dizuegu. Intxortarentzat bereziki Maria Jose Saizek eta Asier Etxebarria Mondragonek sorturiko poema eta musika pieza aurkeztuko dizuegu orain. Izan ere, espresuki aitortza ekitaldi honetarako oroigarri gisa sortu dute. Itxasoa bezain sakona da memoria. Badago jendea, itxasoak itzuli dion harri borobil bati begiratu eta harri borobil bat ikusten duena. Badago jendea, itxasoak itzuli dion harri borobil bati begiratu eta haren buruari galdetzen diona zein izango ote zen harriaren hasierako forma. Zerk lehundu zuen, eta neka ezin ikertzen duena hasierako harri horren historia aurkitzeko. Badakielako, itxasoak ez dituela harri borobilak jasotzen. Itxasoak harri borobilak egiten ditu. Itxasoak harri bereziak jasotzen ditu, forma berezidunak, eta gutxinak aleuntzen ditu. Uraren talkaz, olatuen astinaldiez, areazko zurrunbiloez eta denboraz, batez ere denboraz. Badago jendea, lanetik irten eta itxaso bazterretara joaten dena. Itxasoak botatako harri borobilen bila, haien ertzak bilatzeko neka ezin. Eta haietan aurkitutako historia kontatzen digute gero. Itxasoaren sakonean eta memoria urrunean gertatutako historia. Badago jendea, harribitxi preziatuak ekartzen dituena herrira. Inoiz aurretik ikusi gabeak. Hondartza urrunetan galdutakoak edo itxaso bazterretan ahaztutakoak. Eta ikertzen dute non sortu ziren, nork bota zituen itxaso zakarrera, nork lapurtu zizkien ertzak, nork jipoitu zituen leun-leun eta ia kontatzekorik gabe usteraino, haien berezitasunak ia erabat ezabatzeraino. Jende hori gure herrian bizi da. Jende horrek egunero dihardu lanean, neka ezin. Itxaso zabalean ahaztutako harribitxien historia gugana ekartzeko. Eta urrertzean lasai bizi diren harri berezi horiek, mila ertz eta sekretu dituztenak, berriz ere inork itxasora bota ez ditzan. Eta haien historia, haiek kontatzeko gai izan daitezen. Zen norberaren historia, norberak kontatu behar du. Gaitasun hori lapurtzen digutenean ordea, beste ahots batzuek kontatu behar izaten digute. Itxasoa bezain sakona eta ezezaguna da memoria. Baina eskerrak baditugun ikerlari abilak gure herrian,
memoriaren olatu bizietan murgiltzen direnak itsasoaren sekreturik handienak guri ekartzeko. Ez gaitzan itsasoak inoiz ere berriz irentsi. Mila esker zuen lanagatik, intxorta 1937ko kideak, ezinbestekoak zaretek.